bintzat elurra bete dugu, elurra eringo bimostetan zerkatzia zen, ba, bueno, final aurreko akaurre, ba, ez egiteko, eta, bueno, ba, indar horiek, ba, ba, horratzeko biherko probara begira, eta, bueno, ba, ba, ezin jo beto, elurreko postoan zerkatu gara, sentzazio zaunekin, eta, bueno, ba, jesan, ba, ba, morada aldetik, oso nortzeko ez ere, bai, biharko.